zientzia eta teknologia hirugarren edizio honetan, gaur musika eskolara gonbidatu gaituzte. Musika eta teknologiari buruz hitz egiteko. Gure hizlaria gaur, Keu Agirretxea eta Mikel Arakistain dira. Agian ezagunak batzuentzat. Biak dira musikari handiak, Keu gitarra jotzen du, hainbat aldetan jo du eta nola ez, konpositorea, abeslaria, bakarka taldean, hainbat lan argitaratu ditu. Mikelekin ere, Mikel bajoa jotzen du, eta hainbat aldetan ere, elkarrekin erako duzu, ez? Bai. Ezagia taldean, zego lanak egin ditu, eta purra. Bueno, eurak dira gure hizlaria gaur, eta batez ere aipatu, eurak musika traiektoria luze horretaz aparte direla eskola honetako irakasle, ezta? Gitarra eta baso irakasle. Eskerrik asko bioi eta txalo bat, mesedez. Bueno, eskerrik asko invitatearren, geuri. Bueno, baraki hau gelan lan duzuela bai gitarri eta bai bajo elektriku dizugera bera, soinu zelan sortzen da. Eta orduan guk hori aurreztu gogo eta naixarou adibide musikalakin jazki zaiu. Kauza tekniko batzuk bai azalduko zu hau. Eta guri interesatzen gaztunera behin soinu lortzen duguenik geure amplifikadoretan musikari bakotxak zelan personalizatzen gaben beran soinu ezta. Zelan desberdintzen gazen alkarren gandik. Zespanen dure eukiko guk, amendak hauen pedal guzti, honek, mai gainin dakauenak. Danok bardin antzea ikingo zan, ezta? Soinu kantak desberdinek izango zik, baina soinu aldetik izango zan desberdinek. Orduan, zeuek ikusteko, ekarri dugu bizkat esplikateko azaltzeko zelan bai gitarra bajo eta gitarra elektriku zelan dan sonidune hori, sormena. Gero ikusiko dugu gitarra elektriku bai eta bajo elektriku. Eta holako zer, ezta? Bai, gero zegoen sonu ezberdinekin, efektu ezberdinak. Vale, bueno, zer joko, vale? Zeuek bizkate hartzeko. Eta gero ja, hasikoaz, azalpenakin.
gitarra akustika bat, ezta? Gitarra, bueno, on bihurture elektroakustika bat. Esaten dut hori, hauxe piezi ekibitza. Ze hau erosine bani, olako gitarra bat erosine, ez dator honeaz, eta ez dator honeaz. Orduan, honen sonidu, espadu honen amplifikadora behorren gorputzera. Hamendik sonidu guten nau zulutik, ez da? Hauxe da, honen sonidu. Ni kontziertu dut emanan, honeaz, epile biztetan igor, mikrofono bat, hamen aurrin, edo zehose. Eta flamenko joten haben biziku, holan egintzen dabe, ezta? Sonido naturala nahi dabelako garen. Baina guk, gure sisteman, esango, gu mogiten gazen terrenun, ez da biarri, mobilitzen da bai, eta sonidu egoki bat ez dugu lortzen. Orduan, hau epilin dezan, eta zuei azaldutzena irakaslik vibrazioin eta hori sortzen dabena, horrek hau etzen dago, ezta? Hemen kable fin batu, eta honei zarreri deitzen zau, da nik hemen, ezen duten ara, beste kable luze bat txartu, honen, eta hau kable du, edo amplifikador batea, edo DI deitzen dakon, zena zutan egintzen hori bat, lapur bat izango gazan hori. Olako xe gauza bat, ezta? Sartzen dut hemen, eta hemen dizutena, kontzertutan eta, gaur familia espide guten mazase, ikusik ez zuen txek, zelan egon goran baten bat, hantxe, sonidu zen. Orduan, hau zen nahi gentzu hauen urreatu delen, ze ikusteko zeuek zelan evoluzion dagoen gitarra eta bajo elektrikun modelo guztik eta hori ez. Lehenengoko milagru hausera, akustikutik, kontrabajo eta bai gitarra akustikutik edo, zelan invento honen bitxartez, zelan elektrifika eta zelan soinu amplifika aldugun, emanaldi handizetan, jendiai volumen kexagoetan, kontzertuk eta emanaldizak eta emoteko. Lehenengo milagru handize hausera. Klasik zegoet ikusi zuen hortizik, vibrazioen bitxartin eta kobresko bobina batzutatik zelan sonidu amplifikatzen da. Eta gero, torri zen, esango honek. Eta zelan altabozin sartu aldugun, eta volumena bentzat manipula, bateixiaz eta talde handizan joan izateko bestelan, ezen dintungo ez kontrabajo, ez gitarra akustik. Adibidik inazia horretik, iso estato txiki bat, importanti, afinadoran evoluzio. Claro, instrumentu ondo afinata ondire, zezu jozinte ondo, virtuoso bat asa izan, baina honek, klavija, instrumentu eta gara, txarto gara dauz finitxe, horrek ez dauz ematen ondo. Hor dauz txarto zalako. Orduan, lehen, ondala nahiran beste dute, estipula esan, lan hori, laurun deperroi zion egongo zan dela, ezta? Orduan, unifikatara, afinazioen danok bardin egoteko. Danon la bardin izateko, bai? Hasieran nolako zigeuntan, nolako afinadorak genkazen, eta hau komodure, sartzezu tabli bat sartzen dugu hemen, gero instrumentu sartzen dugu, eta afinatzen dugu, eta argi bat bitzatez, guketzen dugu, honen mobilu, eta sokin tensiñoi mobilu, gehu lortu arte, osenoki ondorala, eta honek esan ez zuzku, eta hau derrigor libre. Eta, ongo hasti neukiro ekintza batzu, konbukin eta hori, eta afinazioa beti rekalkatzen dugu oso importanti dela, ez? Eta, tipiku izaten da, afinazio esaten eta honen ikasleai, ikaslik esaten da honen, azo afinan eban. Aztelenin afinan eban. Da, guk fintzitza adibidi, zu jateku berotza ez egin, jatea zuz, ezta?
zu eta jan etxezu. Tozu berotzen aztelenin ingiarrak eta guaztenin jartezu, ez? Bueno, afinazioei bardinera. Osea, afina bizu, jotea zuzenik. Bestelan, desafinatara, beruaz, tensioa temperatura aldaketak eta sokan tensioa aldaketak, porque mentales guzti, pitatiz eta beruara dilatetzen di, osagara pizka kontraio, orduan afinazioa oso pendentzia, bizaz afinazioa ondo goteko. Lauta markadan, bizo, egon ginen, talde desberdinetan, baina alkarrean. Eta geuntan olako ze afinadorak, bueno, gaur egun olako gestio egiten zen nahi. Pasarian, afinadorak, ainkako afinadoretan, literetu edo erantzituzue. Bueno, bardine, osea, ja, hau behan egin erkitzen dugu. Claro, hau de pedalgoar bat, negozio pedalgoarra nahazintu. Eta hoxera, onda, keu lehen ez dugu erakutsi da dena, hoxera afinadora izan zen aprezu bizo. Pedalea pasaten da negunin, honeaz lortu genuen gauzat bat afinati edozen gabe izan, egune izan bi elektronikuk nintzat, teknologizia egiten dugu, eta honeaz gero lortu genuen, ez denezo baten zazenik kontzertu bat emoten, botu izapaltu zuen, etzen da soinu, etzen da moztu, etzen da orduan, ez toz urteten, altabozetik ez da urteten, soki afinaten zazela. Imagina kaminaz pingaur, baten bat afinaten, volumen kanta batetik beste, honei da letzitasunin, soinu mozti, eta afinati bat kantatik kanta afinatezu, afinazioa korrekto bat lortzezu, eta hortara boto izapaltu zuen, hortara jamartzen za. Orduan ja, pedaleko zentua, pedaleko afinadora, horretxe pasau izan dut. Afinazioa egin bat, erozein egune izan gara izan honen gaur egun LED potentzik eukitzen dabe, eta gero ez soinu moztu, ez molestateko, eta gero ezagara dit, egitateko. Gero etorri zan, hauxe, afinadora, eta honek hau ez da entzufalik, esango genuen gitarren punto, vibrazioa alto bat, amentxe pala, pali ditzen dago nahi, pali. Eta orduan hau pintza bateaz da, pintzi etxezu holan epini, eta biztutezu, eta ja ez dakazuzetan nik erua eta antera luzen ez duzenetik nahi fixo bitxia eduteko, hauxe ditzen dut asko. Komodure, pintzi bitxezu, eta volumena gitarratu bajatezu, bajaten dugu, esan zuteko sonidu, alto, eta orduan ja, berak hartzen hau, eta ja esan etxeza, berdin egintzenak, berdin egin bai afinatu. Orduan, derrigor eskuren ondo afinatuz. Gitarra itoten da gantzako, hemen ikusten abazik. Vale. Orduan, ja, guk teknologizi zelan ibiltzen dagoen, ja, gazoze ikusten zitako ibiltzen dagoen teknologizi. Ez da, gitarrak, bajuk, lehen soinua atateko amplifikadoretan, eta gero importantzia asko moten dugu, teknologizia asko ibiltzen dugu, geure estiloko musika soinua adaptateko. Kanta ez bat eta bestelan, denbora guzti, bajuk soinu garbi bat, Soinu plano, soinu estandar bat, edo hau. Danok eukiko gendune, bajo bat erotzen zuni, segurze karakteristikak joate pagatxe zolatzen dago. Izenkia zamarrak, gero puierte baina sonidu hau teknologiziren, azkenin, plastiko zati baten, soinu zelan manipulatzen dara ez da. Baina, gaur esen bat, ez dira gotza guenera, pedalakin eta teknologizik bidez, soinu zelan aldatzen dagoen, ez da. Adibidez, soinu azken pinizera, soinure, frekuentzia bat ez da, frekuentzian bidez, soinu transmitutzen da iretu. Adibidez, ontsa emotzuet sonido klase bat, erakutitzuet, eta amendak eta tramankulo bat, gua deitzen dana, hau dut amargarren eta ez eukalikia ditzeko. Eta adibidez, honek etzen dara, frekuentziak grabetik
agudure, agudurtrabea, eta alako barrio bat ez dago. Alanik, ez dago esaten ondo baina igual, ikan ipintzen bazu, eta uso bizkate moten batazu, guk esaten ari bilaten. Hone danak, hau tamani bat gehiera, ez da errota bat, pedal bat ez da berrota ditu, Ero, hone hartu bizatu, tamakulo bat adibidez, nahiko zentikana hasiera baten hasteko, eta bakarrik etzen da benara, horretzen frekuentziak, horretzen frekuentziak, agudutik grabea, grabeak agudure, eta deitzengako ua deitzengako gaitzen da belako esefetu. Asko ezin kantza horri egin bat ditzen eta funky musika ibiltzen da, eta estilo batzuk ibiltzen da. Zogire bat, bestetxu bat... Bai. Jak gauzeko nekatakaten. Nitakat, nik egin honek ditzatau, lehen esan dugu, pedal boak, da geuke pedalak soltzen behartuko hori beste gauza bat aurreratu da napillo bat. Ni akorratzen azio bai, lehen eruten genuen honek holantzen, dakatzen modun, olako kable txikisakin lotzen genuen, akorratzen azio gehiago tabla batzutan eta zintzegi dantzia eta egin genela, hasta gehiago, gaur egun, olako honetxetak gauza, pedal boarrak. Zertu pasia horretik bajun, eta dana koloka, kablea, eta entzufa, eta ostras hori prozesu nahiko... Bai, da aldaketa eta zenin, talde aldaketa eta zenin, baina hartzezu zure pedal boarra eta askoz beko modu horra, hemen egin baino, banaka pedal guztik hori etxe. Banik azalduko zuete delay, hau de delay de repetizioi. Eta da, gitarran gauzak garbizak joten dizenin, asko ditzen da, delay punteu també bai, solu etxen da hori bat ematek, delay gitzi zartzen da, hori etxeko, Ixen bat etxen dago repetiu nota, ez da, nik joten dut behin, eta berak errepikatzen da, ez da. Claro, nik amendakat botoi batzuk, horrek repetizinei, luziagoak izateko, motzagoak izateko, batetik bestea tarte gehiagateko, orduan segun, adibidez, dizuen dute, gaur egon gotal dintuz forma egon. U2-eko gitarristi bizkate delay izan sonidu erun bana beste esfera batean, eta beste terreno batean eruman, gauzak itxi joten, claro, nik hau espanen kueukiko, entzuten da, behartu, Brasilikoak izango, baina ja, delay sartzezu, eta emoten dau, famosa da, gitarriko den. Eta bera jotela nota egeitzen da goize efektu, eta... Honek izango zin efektu, banakako efektu, hau ondion, bizkate, tenbiko neuke, segun ze kanta dan, segun kantik zea biadura dakarren, kantak dakarren tempo bat, kanta bat eta kar, tempo bat. Erosi kanta, horren tempure hau. Normalin,
efektu ajustatzen diz horrazi kanta, ez ez ukiniko delei bat, kanti holan bara, holan bara, orduan saiatzen za, holan bara, kantin tempuaz batetzen da. Dakar, haude, honeke reverse, honek ezin da benara, jotezu, eta gerora torzoni, a ver, vale, hori. Hau Jimi Hendrix egin da, hiruta markadan edizioen arek post-posik egin eta holako gauzak. Eta berez na joten, batu, haude, efekto bai ez da. Eta, pilo bat akar, nahi gozu, gero lukerrana. Eta, hildo berinde jarraitzute, finala gutak merkau egitera, geurpe imaginabezu genetzen efektuki. Ez da, beste efektu bat azulitzen dena ere bai, flanger da, amioik zaratitzen emo. Sonido garruti izango zen hau ez?
Vale, nik ezin ebiltzen dutena, oso ondo. Bai, ze honedanak, karo, punto, gu ongazetzen, hemen, fuego artifizial guzti gabize batek. Baina, karo, kantetan kontu handixo kibide, ze hau dana, ez da ebiltzen kanta guztin, eta ez da gauze kantaran joten. Bai, zeuek ikusteko, zelako pedalaketara zen, eta orduan kanta baten igual, hone gauzak diz, amentxe zati baten, kanta guztin efekto bat, adibidez, kanta guztin ebilileiken efekto bat distorsinei. Distorsinei dez, hau sonido garbiz izango zana, sonido garbiz izango zan, eta distorsinei dez, pedala, eitzen dabena, sonido rockeru bihurtu, ezta? Orduan, kanta bat aldozu joaneaz. Gaur aizak gaminazkin jokora belmodu. Gure efektu estrella edo esaleike, hausera, sonido garbize emontetik, distorsin izartzen zago, eta ja rock'n'rolleko sonidu, edo rock'n'ko sonidu, edo heavy metal, edo punk, edo horrek sonidu, ja distorsioa lortzen dugu izera, gero informazione hori tonide dio sonara. Honetik, ondat erakutzen duguna, kaso puntualetan ibiltzen duguna, abesti konkreto batzuta, zati bat adornateko edo efekto bat nahi dugu lortu, baina efekto estrella teknologiz ibiltzen duguna, distorsionik beraz, 8.000 megaklase, segun musika estilo etuzun, distorsionik izugarri gauak, distorsionik rockabilizauak, overdrive, distorsion, horre kanpoan dizera. Baina efekto estrella, gitarrestantzako eta bajuntzako, eta bizantzako balizera benare da distorsionik. Eta distorsionik da benara, sonido, gaur uneko rokarroleko sonidu, distorsionik. Gero, claro, ekarri dizu distorsionik duen, barakazu ez? Ahí está. Aquí sonatzen dago alanik. Beste bat egongo zana zan bebai reverb edo deitzen dana bebai alda kanta guztien euki hori efektu bebai. Ze ez da olako karganti, dinot, kanta guztien aldozu mantendu reverb bat, ez? Dijo kastu bat zer, Riberak etzen da benara, sonidu, zelan aur batek sonatzen dauk ezberdin, igual, zalan berrezen gauzak. Riberak etzen da benara, akustika desberdinak representamos. Reberra, behorretan akustika da, Reverify, venga, baladas. Jogazulo baten edo egongo bagina monun, pabei handi baten eta orduan reberra, kanta guztin, aldu mantendu. Ez da gelditzen, askotan erabiltzen da reberra. En cambio, beste pedal batzuk, luterra erretu luterra. Gero, agertu zen, nik esango zuen, neure esperientzi
efektu asko ikusi dugu eta ikusi zu ez zelako hori. Baina da efektu bat nik ezautu neban artista baten bitxartez, berara Andrew Bird, Chicagoku den, eta ikusi neban beran bideo bat. Gero ja, bueno, holako talentun eta programetan eta jente asko agertu zen bat ginen, baina ondala urte asko ikusi neban hauxe, eta da looper, efektu den looperra. Honek etxetzunera, zeu jotezunen, momentu netxezut graba, gorde eta ata. A ber, adibidez, hori jorotena, ontsu jorotena, honen pedalakista hartu, eta, listo, orduan, nik hemen, nik beste efektu bat eukiko ganeuke, gainetik, takat base bat neukeie, baina ez bakarrik hori zeningo nahi hona, aldontzat, kapa bat sartu zat adibidez, ezta? Honei ingozaten ara, beste hirugarren kapa bat, ezta? Orduan hiru gitarra zentzuten aldabatea, ezta? Hau, jentike asko ebiltzen dabena, porque, bueno, adibidez Euskal Herrian, hau edertuen ikusi dutena erabiltzen, da Amorante, Iban Iriza, ezta? Ebiltzen dau, oso ondo ebiltzen dau, ze izan bide harin, ez zinke hori, kapak egin da zain da, izan bide gauza... Ondo espizatako gauza bat. Egiten da hori, osea... Bai. Improvisazioz? Bueno, landute doten da, adibidez... Improvisazio replike gero esan nahi askora, hemen gauza gitz improvisatzen da. Gauza askora eta zurditzazera, dakizu edo jakin dizu zerrek funtzionaten aden zerrekez, eta gero hor bara margen bat improvisazioan benetan bideitzez dagoena, baina improvisazioan berez, zakitzi da. Javier Sánchez, gitarrista jaseko estatu mailan eta Europan eta arek esaten dago azkanen baten ondo improvisatzen den batek hori dana egunen baten landura hau, jora hau, eta da, habilidadi dakarrena baten batek momentun, diskursu eukitzi momentun, baina landuzun gauza asko, sortzi beste gauza bat, baina landuzun gauza asko horretzen habilidadi, Jose lan habilitzeko. Eta esan dutena Amoranteko hori oso ondo dakarretzen saiata, ez? Baina hau pilo bat, Xabier Iriondo adibidez, hau etxen dabenin horrek zarata guztiik eta hori luperrak indaten, emotetza pein, imagina. Imagina, esango zan, kargatu, esango zan,
musika giro bat bai hipnotizatu zen. Baten nahi dau proba... Baten ez, izelako kompromiso baik, Baten ero nahi dauen... Bueno, aizak engora benara, engorta benara, segundo bate, epini kortado, vale, distorsiñoi, epini kortado, distorsiñoi, eta delay bat. Pedal gogarrak asmazin, hause egizateko, hause horretxe movimiento guzti.
zenin, baina, segun zentzute zuen edo telen ikuste zuenin, esango zuen, ostras, gatu, atletizin, Ibana Mileire, Mikelek guaguan jabena, bizkate, holan, sonido personalizado, igual identifikatu zuen. Eskerrik asko,